Hilak 30 dugu gaur, urriko azken asteleneko azoka Gernikan. Beste urte batez, herri bizkaitarra, barazki eta bestelako jakien hiriburu bilakatu da. Guztira, 313 salmenta postu prestatu dituzte edizio honetan, eta eguraldi kaskarra izanagatik ere, jende andan elkartu da bertan. Bai, politxe izaten da, egun politxe da. Zanitzako Gerniken dagoen egun eri politxena. Naita lanien egon bier, bai, lastima, pues, ez da eguralderik onena tokeu, eta egun politxe da, bai. Bai, berezia dana eguraldiak berak erakutsi dugu. Hilebien erurikin barik eta gaur tokedako, osea, berezia da leku guztietatik. Neuretzat bai politxe dela, eta da gauza bat adin guztietako entzat, eta jarraitzeko ospatzen eta ez galtzeko eta babesa emoteko bat ez baserritarriei eta ganaderuei be bai. Lan bikaina egiten dute, produktu onak ekartzen dabez eta babesa gehiago euki behar dabe. Goizeko 9etan zabaldu dituzte postuak, herriko 7 kaleetan, eta nekazaritza produktuen lehiaketa hasi da ordu berean. Indaba dugu egun honen erregina, baina arekin batera, txakolina, gazta edo tataloa dastatzeko aukera ere izan dugu herri osoan zehar. Leioatik. Betiko ikastolatik. Bai, dugu joku mota bat, lehengo eman digute paper bat, eta joan behar gara txosna, galdetzen zen produktu erosten dituzten. Eta orain daukagu libre. Bai. Eta arek ez daukagu ikastola. Eta hori ira beti ona. Goizean goiz hasi da jaia Gernikarrentzat, eta baita bertaratu diren herritarrentzat ere. Urtero bezala, gaurko azoka egunean ere bertso saioa egonda. Aurten Andoni Egaña eta Sebastian Lizasoren eskutik. Egitaragoarekin jarraituz, arratzaldeko 6etan eskupilotaz gozatzeko aukera izan dute herritarrek, Santanape kiroldegian. Umeak, gazteak eta ezain gazteak ere hurbildu dira, herriko jaiegun handia bilakatu dena bertatik bertara gozatzera. Lo que pasa que, claro, kalien eoteko eta eguraldi ona ez da jesarrik eta beste giro bate sortzen da. Gero movimiento tabernatan, da purbete topera eta humedadi eta... jentie tarteka aterri da eta politxo. Bai, berezize, geuretzako kanpotik etortzen direnentzat, eta eguraldia ez digu lagundu, baina irten behar. Talutxua hartzen eta giroan ibili, giro ederra dago, naiz eta euria egin. Bai, urtero lez, ez dugu inoz falletan, jente piloa beti beterik, eta jentea erosteko prest, ikusteko prest eta gozatzeko prest. Bai, ni ja juerga egunek itxitxe dekotez, bai, arratzalde hueltan hori, nepoen gotxun, hueltatxo bat. Nahiko, bai, jente asko, eiz esan eurizek da purbet makala izen da, baina jente asko da ondo. Lekitxotik gatoz da, autobus hartungo dugu egunez, da gabazia bizarbe biharra dauta. Bai, baina eurie, baina beno, ondo. Bai. Ambientia dau, hasik ondo eguraldi zapa aguanta gaitxu, goizean eurizain dau, baina, ondo, ambientia ondo. Bai, gaur bai, tokatzen dago bai. Atxolanian eta gaur horri ez, guretzako. Bai, gaztiek, zarrak, danatarik, eta jente jaten, taloa jaten, euskal pastela erosten, dana ondo, da tragoakaz, edertu baten. Animakoara, gero retirada. Bai, zapatu egon zan, da gaur bai, topera, danak, topera.